zaidan ez da burura, isiltasuna eta zenbat informazio batu da pixkatu esere. Bildu nahi izan hon, eta berriz ere pertso gogoratuz, eskarrik asko, eta nola ez bi musiko handi hauei, zerbait geizkietatzen nire kulpa da, zebeak ensaiatzen eskatu dituen ez tarteik hartu, orduan lehenengo ensaio zuen aurrien. Gerraren oitxo isilek. Noche